itsasoan bizi naiz. 96 urte ditut, 2 seme ditut, osatzen zait jostu, eta pelikulak ikusten. Kaixo, Lilian Fundabila naiz, Errumaniakoa naiz, Ordizian bizi naiz, 35 urte ditut, eta 4 seme dauzkat. Nik abestea gustatzen zait eta irakurtzea. Kaixo, Abdelkader naiz, Ordizian bizi naiz, bizi alaba ditut, Marokokoa naiz, 96 urte ditut, mendia emeretzia gustatzen zait, eta kirola egitea, eta liburuak irakurtzea.